Epaileen aginduz poliziak troiano deritzon programa eskutuan instalatzeko aukera izango luke ikertu nahi duten pertsona edo pertsonen sisteman sartzeko. Baina zer da troiano bat? Berez, troiano bat ez da virus bat. Da programa informatiko bat, eskutatze tekniken bitartez, sistema informatiko batean sartzen dana. Ez da bakarrik ordenagailuetan zertan instalatu, mugikorretan, eskuko ordenagailuetan edota disko gogorretan jarri daiteke mota guztietako informazio pribatua lortzeko. Interneten edozein kontu baten kontraseina. Eta gero ordenagailuan gordeta dauzkasun edozein dokumentu. Lege zirriborro hau 3 urtetik gorako delitu zigorra dutenekin soilik erabili ahal izango da. Ziberkrimen, terrorismo, haur pornografia edota antolatutako krimenetan esaterako. Baina interneten aditua den Jorge Campanillas abokatuaren arabera, mota honetako diligentziek oinarrizko eskubideekin talka egiten dute. De garantía de los derechos fundamentales. Horrez gain, ordenagailu edota sistema informatiko baten atzean, susmagarria den pertsonaz gain beste batzuk ere izan daitezkela dio. El ámbito familiar, los chavales. Zirriborroa onartuz gero, Espainia Europako bigarren herrialdea izango litzateke, hau onartu zuen lehena Alemania izan baitzen.